Laugarren proba matematikako ekuazio batekin hasiko da. Ekuazio honi soluzio eman ondotik, erreleboa soka labirintoa gainditu beharko dutenek hartuko dute. Bortzaldiz itxasoratuak ditugu amaren esnetantak. Bortzaldiz lehorreratuak. Soka labirintotik atrata, lasto fardoak garraiatu eta nahi bezala dorre, piramide edo eskailera bat egin beharko dute. 4 metroko altueran dagoen eskila jo eta honekin probari akabaia emateko. Kendurak batuz batuaiak kenduz kendu.